Aztertuko dugu orain islapen eta transmisio koefizienteak diraken delta bat dugunean, mentxe negatiboa dana, eta egoerak eslotuak ditugunean, hau da, partikularen energia positiboa denean. Bueno, ja aztertu dugu, aurretik nolakoa den uin funtzioa, berak dirazpena hause dugu, hau da, eskerrean daukagun uin funtzioa, hau da, eskubian daukagun uin funtzioa, eta, bueno, A eta B ez dira independenteak, hau da, A eta Bren arteko erlazioa. Orduan, zuzenean, honekin, aztertu dezakegu zein den daukagun korronte dentsitatea. Oso uin lauen kombinazio lineala dugunez, korronte dentsitatea kalkulatzea, bai alde batean eta bestean, oso simplea dugu. Dugu haren modularen karratua, H barra K zati M, dugu ekarpen positiboa eta minus beren modularen karratua, bider H barra K zati M. Hori da, eskerrean. Hementxe erraz interpretatu dezakegu daukagula bi fluxua. Bat eskumarantza doana, hau, eta beste bat eskerrantza doana, beste hauze. Eta gero bestaldetik, beste aldean daukaguna da A gehi beren modularen karratua bider H barra K zati M. Bueno, orduan, hau da bestaldera pasatzen da. Orduan, honekin kalkulatuko dugu islapen eta transmisio koefizientea. Bueno, bat kalkulatuko dugu, zizatez, bien arteko erlazioa R gehi T dugunez, orduan, bat kalkulatuta nahikoa dugu. Bueno, kasu honetan, kalkulatuko dugu zein den islapen koefizientea. Islapen koefizientea izango da, islatzen den fluxuaren ekarpena, kasu honetan hau, beren modularen karratua, bider H barra K zati M, zati eraso egiten duen. Eta eraso egiten duena da, partikula eskerrantza doanez, datorrenez barkatu, eskerraldean daukagun eskumarantzako ekarpena. Beraz, guzti hauz. Haren modularen karratua H barra K zati M. Bueno, eta hau aztertzea oso simplea da, lehenko eta hementxe abiorarekin lotutako ekarpenak simplifikatzen zaizkigu, eta orain bakarrik egin behar duguna da, hemetik B askatu eta hori da hementxe daukaguna. Ordan, zuzenean, hementxe geratzen zaiguna da, bat zati, edo zuzenean hementxe daukaguna haren adierazpena hemen ordezkatzen dugu, eta listo. Eta hau da, bat gehi H barra berlau K karratu, zati M karratu, alfa karratu. Edo, kontuan hartzen badugu, zein den, energia eta karen arteko erlazioa, hau da, energia da H barra karratu, K karratu zati bi M, beraz, K hori dala erro bi M zati H barra. Orduan, ateratzen dugu zein den islapen koefizientea, baina, hori bai, energiaren funtzioan, agian, esanguragarria izan daiteken magnitudea dalako. Beraz, bat gehi bi H barra karratu egiten energia M alfa karratu. Bueno, taldi berean ja, interesante izan daiteke irudikatzea, hementxe daukagun islapen koefizientea, irudikatzea energiaren funtzioan. Beraz, egiten badugu irudi hori, kontuan hartu behar dugu, islapen koefizientea bakarrik daukala zentzua energia positiboa den kasurako. Bueno, zer esanik ez, adierazpen hauze bakarrik da erabilgarria energia positiboa den kasurako. Baina, bestadetik, zentzu dauka energia positiboa denerako, energia negatiboa denerako egora lotuak ditugu. Beraz, hortxe ez dago fluxurik, ez fluxua nulua da. Beraz, ez dauka zentzurik islapen edo transmisio koefizientea hitz egiteko. R-ren maksimoa bada eta hori dugu energia zero denean, eta ja, hortik aurrera, ja, txikiagotzen zenbait energia handiago izan, islapen koefizientea txikiagoa dugu, eta horrelako gauza bat daukagu, baina hemen ez dago horrelako erresonantziarik ez horrelakorik. Eta adierazpen honetatik, portaera kontrako portaera izango luke transmisio koefiziente.